Gracias. No, aquí. Eso es. Ponte las... Para oír en inglés, ponte esto de aquí. Okay. Esto de aquí, póntelo. Okay. Eso es. Buenas tardes. Bueno, arratsaldeon eta eskerrik asko, berriro ere, gutun zuriaren, mintzaldi edo solasaldi honetara etortzegatik, hemen Bax Kimen Shehu, Theodor Kalifatides eta Jon Palahiri bideo batean. Konexio bat egin behar genuen online, hemen egon alizateko, baina ez da posible izan. Azkenengo konpromiso batzuengatik, eta bidali digu bideo bat, galdera batzuei erantzuteko, eta bukaeran ikusiko dugu. Bueno, solasaldi honetan, gure asmoa da itzulpenari buruz hitz egitea, eta itzulpenaren mundua, personen mundua da, hizkuntza bat baino gehiago elkarrekin egotea, gero eta ohikoagoa da. Hizkuntza batean hitz egiten dugunean, badakigu eskuak erabiltzen ditugula baita ere, modu bereziren batean, edo beste hizkuntza batean hitz egin nahi izaten dugunean zailtasunak izaten ditugu, batzuetan gainditzen ditugu, batzuetan ez, desberdinak izaten gara, hizkuntza desberdinetan hitz egiten edo idazten dugunean, edo orduan itzulpenaren fenomeno
hoiek, itzulpenaren mundua, itzulitako munduak eta hori guztia ez da bakarrik gertatzen liburuen artean, edo pelikulen artean, edo beste euskarri batzuetan, baina baita geure esperientzian ere bai, gizateriaren esperientzian, gizakiak itzulpena du oinarri milaka urte daramatzagu itzulpenak egiten. Orduan, halako babel txiki bat erekiko dugu, bere nahasketarekin, alderdi desberdinak ikutuz, jatorri desberdinekin, esperientzia desberdinekin ere bai. Hasi nahi nuen Jhumpa Lahiri aurkezten, Pulitzer saria irabazi zuen, 34 urterekin, ipuin liburu batekin, El intérprete del dolor, izenburuko liburua da, bengalieraz hitz egiten du, baina Londresen jaio zen eta bere heziketa hizkuntza eta literatura hizkuntza ingelesa da. Momenturen batean doktorautza egin zuen Italian eta maitemintzen hasi zen italierarekin. Eta italiera ikasi zuen eta halako batean erabaki zuen bere nortasuna aldatzea, literalki hitzez hitz. Eta hasi zen ez bakarrik italieraz hitz egiten, zituen zailtasunekin, berak oso ondo azaltzen du hori bere liburu horretan, en otras palabras liburuan, baina italieraz hasi zen idazten baita ere, bere literatura italieraz hasi zen idazten. Bueno, hau alde batetik, gero Theodor Kalifatides dugu, hizkuntzen arteko nahastearen beste adibide bat da, bera Greziatik, 75ean atera zen, Estokolmora joan zen bizitzera, beste greziara asko bezala, batez ere bere eskualdeko beste jende asko bezala, garai hartan, bera Atenasen bizi zen, atera zen ordan Estokolmora, albezain azkar eta albezain ondo suedira ikasi zuen, eta suediraz argitaratzen hasi zen, 30 liburutik gora idatzi ditu, arrakasta handiz, gainera, eta halako batean, idazlaren blokeo horretan sartu zen, pentsatu zuen suedieraz idazten arazoak zituela, pentsatzen zuen ez zuela gehiago idatziko, Greziara itzuli zen, entzun zuen Eskiloren zera tragedia bat egiten ari ziren ume batzuk, Greziara itzuli zitzaion eta geroztik Greziara idazten jarraitu zuen. Gero Baskim Sheu daukagu, Albaniarra, 3 bestalde itzultzaileak ere badira. Baskim hainbat liburu itzulitakoa da, Angelos Novus izeneko liburu hau idatzi du, bertan kontatzen du Albaniako kartzeletan izandako esperientzia, bere adiskidetasuna pertsona batekin, eta berak, Walter Benjaminen esperientzian oinarrituta, Borbondoak izuen bere burua hiltzuela, eta esperientzia horretan oinarrituta idatzi zuen beste historia baten, beste persona horren bizitza. Bartzelonan bizi da, gaur egun, idazleen legebiltzarrak edo parlamentuak bertaratuta edo harrera emanda, gaztelaniaz hitz egiten du, baina bere literatura hizkuntza albaniera da. Beraz, halako joan etorriko joko bat, joko horretan egongo gara ordu bete honetan. Beraz, hasiko gara, Jhumpak bidali digun bideoa. 3 galdera egin dizkiogu, pixke bat, aberia topatzen ditudan, batetik zein esperientzia zeukan, zergatik aldatu zen, ea pixka bat desberdin sentitzen ote zen, idaztean, pentsatzean, hizkuntza desberdinetan, eta gero berarentzat zer esan nahi duen itzulpenak. Mesedez, bideoa.
Well, I mean, I think it's really about building a relationship with. Bueno, nik uste dut bestearekiko harremana dagoela hemen funtsean. Konturatzen zara, zu zeu zarela harreman horretan, bestea bihurtzeko modu bat eta itzulpena. Nolabait modu filosofiko edo existentzialean pentsatu daiteke. Nire kasuan nortasunarekin du zerikusia eta nortasun berri baten eraikuntzarekin. Gutako askorentzat nortasuna ez da zerbait oso zehatza eta adibidez hizkuntza behikulo bat da edo beste pertsona bat bihurtzeko esperientzia sentitzeko modu bat. Baina baita zeure nortasunean sakontzeko aukera bat, nortasunaren bilaketa bat da, zure sustraien bilaketa. Difficulty and frustration as. Eta horrela zailtasunak eta frustrazioak agertzen dira eta gainditu ditzakegu. Hori izan zen hasierako fasetan ikusten nuena altraparolen adibidez. Beste bide hori agertzen zen hasiera batean eta orain bada gauza bat oinarrizkoagoa, baina desagertzen ez dena. Nolabait ezagutze horren izaerarekin lotuta dagoelako. Hizkuntza berez gauza konplexua da, gauza misteriotsua, eta oraindik ere 10 urte eta gero ikusten dut honek ez duela amaierarik. Eta bide honetatik jarraitzen badut, ez dela inoiz iritsiko puntu bat, zeinetan benetan sentituko dudan zailtasuna gaindituta dudala, frustrazioa gaindituta dudala, eta ez dudala gaizki ulerturik izango. Baina aldi berean horrek egiten du interesgarri. Eta hori dago ere hizkuntzaren beraren barruan eta kanpoan. Zergatik erabakitzen nuen beste hizkuntza batean idaztea eta zergatik italieraz zure lanak dagoeneko aitortza bat baldin bazuen ingelesez. Hasi nintzen liburu batean, saiakera liburu batean, eta laster ere, hain zuzen ere horri buruzko liburu bat argitaratuko dut, non pixka bat hitz egiten dudan horri buruz. Inoltre parole idatzi eta gero hasi nintzen horren inguruan pentsatzen, eta nire buruari ere galdetzen nion zer gertatzen da idazle batek migratzeko erabakia hartzen badu. Edo nire kasuan bezala, idazle horrek aldez aurretik nolabaiteko aitortza bat baldin badu. Batzuetan, idazle bat joan daiteke, hizkuntza zehatz batera bere sormen hori bilatzera. Nire kasuan ohituta nengoen ingelesez lan egiten, eta gero hizkuntza aldaketa bat egin nuen, kode aldaketa bat egin nuen. Eta horrek ere zerikusia du hizkuntza bat ikastearen prozesuarekin, eskoletara joatearekin, jario handiagoa izatearekin. Zu eskoletara zoazenean, denek zoriondu egiten zaituzte, esaten dizute oso ongi ari zara, baina idazten hasten zarenean urrats hori erradikala da. Eta nik erabaki nuenean italieraz idatziko nuela, guztiz arrotz sentitu nintzen. Sentitu nuen inoiz ez bezala, gurutzatu beharrez nuen muga bat gurutzatzen ari nintzela. Eta hasieratik
konturatu nintzen horretaz. Nik sentitzen nuen nire ingurukoek esaten zidaten, batzuek esaten zidaten erotu egin nintzela, ez nukela urrats hori eman behar, beste batzuk esaten zidaten damutu egingo zitzaidala. Eta batez ere, hori ikusten nuen ingelesez hitz eta lan egiten zuten pertsonen artean. Eta batez ere, beraiek epaitzen zuten nik esaten diodan bezala, esperimentua. Aldiz, italieraz hitz egiten zutenek, jakimina handiagoa zuten, jakimina zuten, eta ez zuten hainbeste kritikatzen egingo nuena. Eta hori niretzat garrantzitsua izan zen. Niretzat garrantzitsua izan zen esperimentua hasi zenean Italian bizitzen ari nintzelako. Eta izan ere ez nuke jarraituko esperimentuarekin babesik jaso izan ez banu. Eta Italiako idazleen aldetik babesik jaso izan ez banu. Niretzako erabakigarriak izan ziren. Kasu honetan nire bizitza literarioan ere. Eta batzuetan iruditzen zait jendea galduta sentitzen dela, ez dakiela osongi nola ulertu horrelako erabaki bat, eta erantzun arrunta izaten da susmatzea, susmotxarra hartzea egingo duzun horri. Eta nire aldetik nik sentitzen nuena zen zenbait eta gehiago ahalegin du orduan eta okerrago egingo nuela, ezta? Beraz, batetik esaten zidaten ez egiteko, nire ibilbidea banuela dagoeneko, eta joko horretan enbilela nik nire buruari galdetu nion, ea zer zen garrantzitsuan niretzat. Zer zen niri axola zitzaidana. Eta niri axola zitzaidana zen italiera ikasten jarraitzea, eta italiera nire bizitzaren parte izatea. Nire ahotsaren, burmuinaren eta bihotzaren parte izatea. Eta hori gertatu da, baina hori lortu ahal izateko benetan ahots askori atea itxi behar izan nien. Ahots askori, jende askori, benetan asko izan zuten erantzuna ez baitzen izan batere atsegina niretzat. Eta oraindik ere iruditzen zait, askoren iritziz italieraz idazten dudanean, nik egiten dudan gauza bakarra dela ingeleseko itzulpen bat. Ingelesez pentsatzen ari naizela uste dute. Eta ez da horrela. Eta hori ere lotuta dago italieraren soinuen galderarekin. Nik italiera entzun egin behar dut, nire inguruan, aurrena soinu horiek barneratzeko orain bai nire buruan ere entzuten dut. Zure iritziz gauza desberdina da bengalieraz, ingelesez eta italieraz pentsatzea eta izatea eta ekintzak egitea? Esango nuke, baietz, hizkuntza bakoitzak bere indargune desberdinak ditu, eta hizkuntza bakoitzak grabedade sentsazio desberdin bat du, koordinatu emozionalak desberdinak dira, hizkuntza bakoitzean, eta nik ere modu desberdin batean sentitzen dut hizkuntza batean ala bestean adierazten badu sentitzen dudana. Eta hori gustatu egiten zait. Itzultzailea ere bazara, zer nolako balioa ematen diozu itzulpenari? Iruditzen zait badela eraldaketa erradikal baterako tresna bat. Batzuetan indarkeriaz gerta daiteke, beste batzuetan modu miraritsu batean, batzuetan batek senti dezake zigor bat dela, baina baita ere salbazioa. Eta horrekin lotuta ere, pentsatzen badut zer den itzulpenaren praktika irakastea, esango nuke benetan gakoa ez dela baliokidetza bilatzea. Iruditzen zait itzulpengintza badela gauza askoz ere dinamikoagoa, eta sormenak leku askoz ere handiagoa duela itzulpenaren ekintzan. Eskerrik asko bioi, gutun zuriara etortzagatik. Bueno,
jarraituko dugu, Junparen ariari. Theodor, zuk nolako harremana daukazu Suedierarekin eguneroko bizitzan idazle bezala? Bueno, berak esan du. Ni pixka bat outsider bat naiz, atzerritarra sentitzen bai naiz, beste batzuetan etxean nagoela sentitzen dut. Zure kasuan? Ez omen du ondo funtzionatzen. Nola sentitzen zara zu Suedierarekin eguneroko hizkuntza bezala eta idazle bezala? Bueno, hasteko esan behar dut, Lahiri Andrearen 2 liburu irakurri ditu dela, eta asko miresten dut. Baina, bion egoera oso desberdina da. Nik nire herria utzi nuen behartu ninduten nire herrialdea uztera, ez nolako lanik aurkitzen, ezin nuen ikasi, ezin nuen zer egin. Nire bizitza Grezian bukatuta zegoen. Horregatik, neure herrialdea utzi eta Suediera alde egin nuen. Batzuetan galdetzen diate zergatik Suediera, eta erantzuna erraza da. Garai hartan, hau da 74an, Suedia zen Europako herrialde bakarra. Langile migranteak onartzen zituena, ezin zinen estatu batetara joan, bisatua behartzen nuen eta inoiz ez dizuten ematen, Australia ere itxita zegoen, Alemania ere bai. Europan beraz, herrialde bakarra joateko langile migratzaile bezala Suedia zen garai hartan. Beraz, ez nuen aukeratu, neukan aukera bakarra izan zen. Eta Suediara joan nintzenean, hasieratik, bertatik, oso garbi ikusi nuen hizkuntza behar nuela, hango hizkuntza, etzen aukera kontu bat, hizkuntza behar nuen bizirik jarraitu alizateko. Eguneroko bizitzarako eta baita pertsona bezala, gizaki bezala, bizi alizateko. Ni saiatu naiteke gaztelaniaz hitz egiten zuekin, gaur, hemen. Eta behar bada ulertuko nauzue, baina seguruenik, tonto itxura emango dut, eta nien naiz tontoa. Esan nahi dut, hizkuntzaren ezagutzak asko mugatzen zaitu, horregatik erabaki nuen, Suedira ikasiko nuela, eta ez bakarrik lanerako, behar nuelako, edozein izan da ere egingo nuen lana, izan ere egiten nuen lana etzen oso konplexua, patata garbitzen hasi nintzen, platera garbitzen, genuen hizkuntza txiki bat erabiltzen genuen, bai ez eta zoaz pikutara. Greziako etorkinek, hilabeteak eramatzen bertan eta 3 hitz horiek bakarrik ikasten genituen. Baina, esan bezala, hizkuntza behar nuen gizaki bezala bizirik jarraitu alizateko. Nahi nuen ulertua izan, ez bakarrik lana ematen zidanak ulertzea, baina baita, neskaren batekin maitemendu ezkero, segurazki Suediakoa izango baitzen, eta berez hori gertatu zitzaidan gainera.
suediraz hitz egin behar duzu, zure sentimenduak adierazi ahal izateko, edo zure jainkoari otoi egiteko. Orduan niretzat ez zen esperimentu bat izan, beharra baizik. Nire bihotzean hizkuntza bat dago, greziera. Nire bihotzak grezieraz egiten dut aupa. Hemen goian bai suediera asko dago, baina sudurretik gora esango nuke. Eta bizi naiteke horrekin. Baina nortasunaren aldaketa ez da gertatzen. Pentsatzeko modua bera da aldatzen da, baina ez nortasuna. Eta hori niretzat ere oso garrantzitsua izan zen. Esazu noiz hitz egiten duan gehiegi. Moztu, nahi duzunean. Grezia utzi nuenean dena zen gezurra, hizkuntza bere ere, demokrazia esaten zuten, baina diktadura esan nahi zuten, askatasuna esaten zuten, baina esklabotza esan nahi zuten. Ez esaten zutenean, bai esan nahi zuten, bai esaten zutenean, ez esan nahi zuten. Horregatik, Greziako realitateaz konturatu alizateko, hizkuntza horren bitartez ezinezkoa zen hori egitea. Niretzat horregatik postasun handia izan zen suedira topatu alizatea. Bertan ez da ez, eta bai da bai. Hizkuntza horretan, suediran gauzak horrela dira. Eta hori ez da askotan gertatzen gainera. Askotan, hizkuntza erabiltzen dugu jendean gainatzeko, eta ez egia kontatzeko. Hori askotan gertatzen da, ez? Baina suediraz gauzak ez dira horrela. Esaten dutena da, esan nahi dutena. Eta esan nahi dutena bakarrik esaten dute. Beraz, sekulako arindua izan zen niretzat horrelako hizkuntza bat aurkitzea. Idazten ordean nola hasi nintzen. Bueno, idaztea etzen zerbait berria niretzat. Txikitandik idatzi izan dut, neure izena idazten nuen momentutik. Zuk hortik aurrera, baieztapen bat egiten duzu, nik kalifatides naiz, baita 5 urte bakarrik badituzu ere. Orduan, niretzat arazoa zen, ea suediraz idatzi nezakeen. Nik ez nuen lan berezirik egin horretarako, nik hizkuntzari utzi nion hain zuzen ere hori egiten nire ordez, nik zeruari, itsasoari begiratzen nion eta hitzei nire bihotzean sartzen uzten nien. Nik ez baitut sinesten burmuinaren bitartez ikasi daitekela, nik gehiago pentsatzen dut gehiago gorputz osoaren bitartez ikasten dela. Den erakusleioei uzten diezu hizkuntza irakasten, ahotsak irakasten dizu hizkuntza. Edo jendearen begiratzen dizuten begiek irakasten dizute hizkuntza. Niretzat hori oso garrantzitsua zen. Hitzen esanahia baino gehiago ere. Eta berdin gertatzen zitzaidan irakurtzerakoan ere saiatzen nintzen gauza zailak irakurtzen, suediraz, hiztegiaren laguntzarekin, noski. Baina batez ere hizkuntza horren arima ezagutu nahi nuelako, eta bapatean nire burmuinera iritsi zen, bertsoak nituen suediraz buruan, eta eseri eta idazten hasi nintzen. Argitaletxe handi bati, bidali nion,
akats ortografikoak nituen, izena esan nien, eta 3 egun geroago, gutun bat bializaten, zidaten, esan ez mesedez, etorri kontratu bat sinatzera. Eta horrela, hasi nintzen idazten, suedieraz ez duen uste gertatuko zenik edo zerbait komplikatu izango zenik, behar nuen momentu hartan. Ez zen prozesu intelektual bat, gehiago izan zen zerbait gorputzezkoa bezala. Bapatean sartu nintzen suedieran, eta ikasteak nire harima betetzen zidan. Catalán de... Zure kasuan bai hizkuntza asko eta hitz desberdin asko nahasten dira zure buruan, katalana, ingelesa eta baita albanera ere, baina idazteko orduan albaniera erabiltzen duzu. 20 urte kanpoan eraman arren eta esperientzia oso gogorra izan ondoren, kartzelan ibili eta gero, eta bero daurrek, urrundu egingo zintuen emozionalki. Zergatik jarraitzen duzu Albaniako etxe horretan eta hizkuntza horretan hain zuzen? El idioma materno, porque Ama hizkuntzan idaztea erabaki nuen, hobeto moldatzen naizelako, ama hizkuntzan idatzi dezaket gaztelaniaz, frantsesez, adibidez artikulu bat edo saiakera bat, hau da gauza analitikoak. Baina literatura egiteko nire gaitasunak ez dira inaberatsak eta horregatik maila eskasagoan idatziko nuke. Irakurle gehiago izango nituzke, baina nik idazten dudanean ez dut irakurleengan pentsatzen. Ondoren baizik, argitaratu ondoren. Eta bi arrazoirengandik ez dut pentsatzen irakurleengan nire burua errespetatzen dudalako egile gisa, eta bigarrenik irakurleekiko errespetuz. Eta gian paradoxa bat dirudi, baina horrela da. Beraz, azalduko dizut. Nire buruarekiko errespetuari dagokionez, ni idazten hasten naizenean, nire asmoa ez da bestei gustatzea. Nire iritziz hori nire buruari traizioa egitea litzateke, idazle gisa. Nik idatzi nahi dut, esan nahi duzun bezala, harimatik ateratzen zaidan hori, edo barruetatik ateratzen zaidan hori, izanetik ateratzen zaidan hori, esan nahi duzun bezala, ez da? Baina horrela idazten dut. Eta bestalde, irakurleei errespetuz gainera. Eta zergatik diot haiekiko errespetuz, iruditzen zaidalako oso arrogantea dela literatura idaztea, ez da zientzia egitea, ez da kazetaritza egitea, zer nolako baliagarritasun du literaturak, ez da zientzia bezalakoa. Platonek, Aristotelesek zioten ez zuela ezertarako balio, eta horretan beraiekin ados nago. Platonek esaten zuen ezertarako balio ez duenez, ospa, iritik, poetak, Aristotelesek zioen ez zuela ezertarako balio, eta horregatik bere horretan balio bat zuela, baliorik handiena. Hori zioen Aristotelesek. Beraz, nik idazten badut, nola jakingo dut balioa izango ote duen, ala ez. Nire iritziz, idazle batek, baldin eta serioa bada, ezin du jakin. Eta batzuetan noski sentituko du oso ongi egin duela, bere gora berak izango ditu. Baina oro har, ezin duzu jakin, ezin duzu idazten jarri eta esan orain egiten ari naizenak balio handia du. Eta ezin dugu pentsatu, egiten dugun jarduerak ere balio handia duenek. Nietzschek zioenez, pentsatu dezakegu, justifikatu dezakegu unibertsoaren existentzia. Eta horregatik iruditzen zait literatura idaztea bera badela arropuzkeria bat.
Eta horregatik, iruditzen zait garrantzitsua idazleak, irakurleak errespetatzea, eta hori egiteko modua da haiengan ez pentsatzea edo haiek gogoan ez dituela idaztea. Galdera bat zuretzat, bakit Tiranara maiz joaten zarela. Ara joaten zarenean, noizian behin, Albaniatik kanpo egon eta gero itzultzen zarenean bestelako albaniera bat aurkitzen duzu? Pentsatzen dut aldatuko zela hizkuntza bera ere zure herriaren bilakaerarekin, teknologien bilakaerarekin, pertsonen bizimodu aldaketarekin azken batean. Hau da, zuk hitz egiten duzun albaniera Tiranako kaleetan hitz egiten dena da? Ez, baina egia esanik ez dut inoiz erabili, han kaleetan erabiltzen dena. Ez da bizi nintzenean ere. Hori zure modalitate linguistikoaren araberakoa da. Eta zerikusi handiagoa du literatur tradizioarekin. Kaleetan hitz egiten denarekin baino. Eta ahozko literaturaren tradizioarekin. Exilioko erbesteko hizkuntzek eragina izan dute nik albanieraz idazteko dudan moduan, baina beste nolabait eragin diote. Nik hasieran ez nuen Hungariera ulertzen, hizkuntza oso desberdina da. Niretzako hotsak besterik ez ziren. Musika zutenak, eta horrek eragin egin zidan, ere nire lan egiteko moduan musikaltasunean eragina izan zuen. Eta gaztelaniarekin ere gauza bera, 85etik daramat hemen bizitzen Bartzelonan. Eta gaztelania da nik idazle izan da ikasi dudan lehenengo hizkuntza. Beste hizkuntzak, ama hizkuntza, eta ikasi ditudan bestelako hizkuntzak, ikasi ditut txikitan, aurra nintzela. Gaztelania da beraz, heldu gisa eta idazle gisa, ikasi dudan lehenengo hizkuntza. Eta esan dezaket nire barruan hazi egiten dela hizkuntza hori, egitura sinplenetatik hasi eta konplexuetaraino, eta prozesu horretan norberak sentitu egiten du nolari den sortzen konplexutasun hori. Eta esango nuke horrek diafanoago egin duela nire hitz literarioa. Teodorri galdetu nahi nion, gutxi grabera hildo beretik. ¿Me escucha la traducción, Teodoro? No. In this year is English, and that is... Entzuten duzu itzulpena bai, hemendik ingelesez eta hemendik gaztelaniaz, ea. Bai, galdetu nahi nizun, ea Greziara itzuli zinenean, entzun zenuen Greziara ura beste hizkuntza bat zen, ea hizkuntza asko aldatu zen zu itzuli zinenean. Bai, herrialdea desberdina zen, ni beste pertsona bat nintzen ere, hainbeste urtez Suedian bizi ondoren aldatu egin nintzelako. Ez da beste pertsona bat zarela, baina zure ohiturak aldatu egiten dira. Adibidez, ikusten duzu adibidez hilara egiteko zenbakitxo hartzen duzula, paperean dagoen zenbakitxo hori Grezian ez du horrela funtzionatzen, zu orzoaz sartzen alduzun bezala. Hori bada nortasun kontua, ez dakit taktika kontua agian gehiago. Eta beraz, bai, ohiturak aldatuta nituen, herrialdea desberdina zen ere bai, ni... Joan nintzenean hiriak 300.000 biztanle inguru zituen, itzuli nintzenean 5 milioi zituen. Jada paseo batean ikustea ezinezkoa zen. Guri izugarri gustatzen zitzaigun, hiri kanpoaldean ibiltzea eta orduetan oinez ibiltzea. Hori zen gu genuen denbora pasa bakarra, eta itzuli nintzenean hori ere etzen posible, dena zegoen eraikita. Eta horrez gain, nahiko
nahiko maiz sentitu dut derrigortuta nengoela galdera hau erantzutera. Nola idatzi dezakezu soilik zerriei interesatzen zitzaien hizkuntza batean? Eta iruditzen zait, ez duela zentzurik horretan aritzeak. Iruditzen zait hizkuntza bakoitzak bere bitarteko propioak dituela. Eta gaur egun gehiago interesatzen zait, zaidala, ez agian hainbeste gauzak modu dotore batean esatea edo modu txukun batean idaztea, baizik eta benetan esan nahi dudana esatea. Hau da, nik esan nahi dudana kalitatea baldin badu, orduan badakit forma bere kasa hartuko duela. Ez dut alderantziz lana egin nahi. Hau da, ideia da abia puntua. Zer esan nahi dut? Zer esan nahi diot munduari? Hori esan nahi diot eta hori da esaten dudana. Eta nik horrela idazten dut. Hori da ezagutzen dudan modu bakarra. Eta badakit, Baskinek Platon eta Aristoteles aipatu dituen bezala, aitzuloaren histori hori ez da, hor daudela sugarrak, eta ez ditugula gauzak ikusten, berez diren bezala, uste dut gauza bera gertatzen dela, ere guk hemen barruan duguna hizkuntzara itzultzen dugunean. Guk buruan duguna hitzetara eramaten dugunean, eta zentzu horretan nik Platonek bezala ulertzen dut ez da, nik gauzak ditut buruan eta saiatzen naiz horiek ulertzen eta horiek hitzetara ekartzen. Eta baliteke hori oso lotuta egotea, modu esanguratsu batean nire jatorriarekin, greziarra izatearekin. Nahi ala ez guztiok balio batzuk jasotzen ditugu, oinordetzan balio estilistiko batzuk, batzuei gustatzen zaizkie balio sinpleagoak, beste batzuei landuagoak, eta Grezian, eta ni jaio nintzen lekuan, the origin of the word speaking laconic. sortu zen lakonikoa hitzaren esanahia. Kutsu hori ni jaio nintzen lekuan dago. Eta bildu ziren demagun pertsona batzuk, bake akordio batzuk lortzeko, hasi ziren hitz egiten, goizitik, eta egun amaieran galdetzen zieten parte hartu zutenei. Zer iruditzen zaio? Zer iruditzen zaizue? Zaharrenak esan zuen goizean esan duzun hori ez dugu ulertu eta ahaztu egin zaigu. Eguerdian esan duzuna, hobeto ulertu dugu, baina ahaztu egin zaigu. Eta oraintxe bertan esan duzun hori ulertu dugu eta gogoratzen dugu eta ez gaude horrekin ados. Hau da, egun guztia egon ziren bake hitzarmen horietan hitz egiten eta bukaerako ulertzen zuten eta ez ziren ados jartzen. Izaera hori da nire sorterrikoa eta gustatu egiten zait. 3 minutu geratzen zaizkigu. Eta zuek itzultzaile gisa duzuen zereginarekin lotuta dago galdera hau. Hizkuntza batean idatzita dauden hitzak hartu eta beste batean idazten dituzue, zuk Janarien Bauman itzuli dituzu, ez dakit filosofoak ez diren literaturregileak ere itzuli ote dituzun, eta zure kasuan, Teodor Kalifatidesen kasuan, nik dakidala
suedierara itzuli duzu Karantxakis poeta, eta suederatik grezirara Strindberg eta Bergman, ez da? Baskin, kontatu pixka bat. Nola heltzen diozun zuk itzulpenari eta itzulpen literarioari ere. Beste hizkuntza batetik albanierara. Ni 84an hasi nintzen, itzultzen filosofiarekin, zientzia politikoko testuekin, humanitateetako testuekin. Ez nuen hainbeste itzultzen literatura, orain gehiago itzultzen du literatura. Hori horrela izan da. Eta esango nuke eremu bakoitzean gertatzen diren arazoak desberdinak direla. Adibidez, testu analitikoagoetan, eremu analitikoan, zientzian, filosofian, arazoa terminologikoa zen. Arazoa terminologikoa zen, egile horiek ez zirelako existitzen, edo filosofia, zientzia politiko eta humanitate eta gizarte zientzia guztiak 19. mendetik aurrera debekatuta egon zirelako. Eta horregatik ez zegoen terminologia hori guztia. Eta diskurtsoaren modalitatea ere landu beharra zegoen. Zailtasuna hori zen, testu mota horretan. Eta nik asmatu egin behar nuen. Sería purismo, a veces Eta ezin nintzen garbizalea izan. Hitzak ekarri behar nituen albanierara, eta adibidez, ari nintzen zientzia filosofia liburu bat itzultzen, eta bazagoen proposizio hitza. Eta Ipar Ameriketako zientzialari batek, filosofia analitikoa anglo-sajoiko eskolakoak hitz hori erabiltzen zuen. Eta nik Albaniako filosofia irakasle bati galdetu nion, bera Sorbonan zebilen lanean galdetu nion, eta ez zitzaidan baliagarria iruditu berak esan zidana. Gero galdetu nion, Kixote albanierara itzultzen zebilen beste itzultzaile bati, eta banekin bera filosofia oso ongi ezaguten zuela, eta berak esaten ziren, proposizion jarri aldatu fonetikoki, eta proposamen hori egiten zidan. Batzuetan horrelako simple izan ziteken, baina beste batzuetan ez. Termino askorentzat zailtasunak izaten nituen. Kontzeptzioa adibidez badago gauza hori, baina badago ere ulertzeko, kontzebitzeko modua. Eta albanieraz horretarako bi hitz behar dituzu. Adibide batzuk ematarrean aipatzen ditut horiek. Literatura itzultzeko orduan bestelakoak dira arazoak. Eta niretzat kasu horretan garrantzitsuena da egilearen estiloa itzultzea. Hau da, ez dut soilik adierazi behar zer zentzu duen esaldiak, unitate semantikoak, baizik eta beharrezkoa dela ere egilearen estiloa ekartzea. Eta ez dudala nire estiloa eraman behar itzulpenera. Hori saiestu behar da. Nik zorionez hainbat erregistro literario ezagutzen ditut, nahiko ongi moldatzen naiz, eta horrela moldatzen naiz nahiko erraz, hainbat egileren estilora, benetan diot. Eta zailena, urtarrila eta otsailean bitartean itzuli dut Henry James, benetan oso zaila. Iruditzen zait badela zailtasun linguistikoaren testu eredugarria. Urtarrilan eta otsailean itzuli dudan hori. Eta estiloa itzultzeaz gain, eta manerismoak saiesteaz gain, literatura itzultzen denean, badago beste osagai bat kontuan hartu behar dena. Eta da
eduki behar duela itxura natural bat hizkuntzak. Nire ustez, albanierarako itzulpen bat irakurtzean, albaniera naturala izan behar da. Eta iruditzen zait hori idaztea, baina askoz ere zailagoa dela. Zu idazten ari zarenean, basamortuan zaude, bakarri zaude, eta nahi duzuna esan dezakezu, bai, horri zuriaren tortura daukazu ezta, baina tira, zu bakarrik zaude. Aldiz, itzultzen ari zarenean, basamortua zerkatzen duzu, baina lagun bat duzu ondoan, eskutik eramaten zaituena hori da egilea. Theodor? Azalduko diguzu itzultzaile gisa duzun eskarmentua, zer ikusi duzun? It is a very difficult thing to make a translation. Iruditzen zait itzulpen bat egitea gauza oso zaila dela. Gauza bat da, eleberri bat itzultzea, eta beste gauza bat da, antzezlan bat itzultzea. Biak egin ditut. Eta gero aktorea etortzen zaizu eta esaten dizu, hori ezin dute esan horrela. Ez dut nik esaten, egileak esaten du, beraiei etzaia xola nork esaten duen aktorek ezin badute esan hori arazoa da. Eta horra askotan aldaketak sortzen dira, esaten dizute, hau ezin dugu horrela egin, hau horrela aldatu behar da, eta horrela esan behar da, beraz, iruditzen zait, itzulpen bat zaila dela, lan zaila dela. Ez duzulako askotan itzultzen egile bakar bat, askotan itzultzen ari zara zerbait, 10 pertsonen adostasuna behar duena. Nik nire burua itzultzen badut, suedieratik grezierara, edo alderantziz, nik nahi dituan askatasun guztiak arditzaket. Baina egilea ezagutzen dudalako eta bakidalako egilari etzaiola xola. Eta horrela esaten dut, iruditzen zaidalako ezinezkoa dela egitazko itzulpen bat egitea. Hau da, bai estiloa zaindu dezakezu, baina baten batek esango dizu, bai, estiloa mantendu duzu, baina guk ez dugu horrela hitz egiten, grezieraz. Adibidez, metaforak erabiltzen direnean, nik adibidez ikusten motu esaldi bat, diona, zeruak hortzak zitoen, zer esaten dutenik adibidez suedieraz idatzi ezakedan hori grezierara ekartzen badu, zer esango dute kritikarien, akabatu gizon hori. Ezin dugulako hori esan. Eta horregatik oso zaila da, eta horregatik miresten ditut dauden itzultzaile guztiak oso zeregin zaila delako, zaila da ondo egitea. 37 segundu ditugu, galderen txanda irekiko dugu, 10 minutu ditugu, galderak egin eta erantzuteko, beraz, animatu. Hola, buenas tardes. Kaixo, arratsaldeon, eskerrak eman nahi dizkiet bi egile eta itzultzailei gutun zuriara etorri izana, eta itzulpenaren gaiari helduz, biei galdetu nahi diet. Zer kasetzen dituen gehiago, esan dute zer den zailagoa, baina beraientzat zer gertatzen den asegarriagoa. Haien obra propioak idaztea edo itzulpen bat egitea eta sentitzea ongi errespetatu dutela egileak esan nahi zuena eta ongi esan dutela, ongi egin dutela lan hori. Diría que la escritura es más difícil.
idaztea zailagoa da, ahalegin handiago eskatzen dizulako, eta idazten ematen duzun denboraren zati handi batean, nik behintzat ez dut disfrutatzen. Une txiki batzuetan, edo amaitzen dudanean eta iruditzen zaidanean ongi egin dudala. Edo denbora igaro ondoren, oraindik ere iruditzen zaidanean ongi idatzitako liburu bat dela. Eta hori idatzitako zatiri txikienarekin gertatzen zait, ez gehienarekin. Denbora igaro ondoren, oraindik ere pentsatzen dudanean idatzitakoa ondo dagoela, orduan bai sentitzen dut gozamen hori. Itzultzean aldiz, denbora guztian gozatzen dut liburua oso ona baldin bada. Adibidez, Roberto Bolañoren 2666. Disfrutatut gehien, amaitu nuenean pentsatu nuen zergatik ez ditu horri alde gehiago, ez dakit, 100 horri batzuk gehiago, irakurtzen ere gauza bera pentsatu nuen, baina horregatik disfrutatu nuen itzultzean, liburua bera asko gustatzen zitzaidalako, eta idaztean, gertatu zaidana, edo gertatu zaidan gauzetako bat izan da, uste dut idazle batek sentitu dezaken gozamenik handienekoa. Liburua Borreleko espetxean bere buruaz beste egin zuen gazte bati eskainita dago. Bere burua urkatu egin zuen 29 urte zituela, han espetxean bertan. Eta egun batean, Birminghamen zegoen albaniar emakume batek idatzi zidan eta esan zidan, bazela mutilaren arreba gaztea. Esan zidan idatzi duzu nire anaiari buruz, esan mentira, hau ez da biografia bat, baina hartu dut zerbait beraren gandik, bada abia puntua. Eta bidali nion liburua eta esan zidan berpiztu egin nuela bere anaia. Eta uste dut sentsazio hori ez nukela lortuko adibidez itzulpen batekin, ez da. Well, I got the question whether I would like to write. Galdera da, ea zer nahiago dudan idaztea edo itzulpenak egitea, galdera ona da, baina uste dut berandu nabilela nire buruari galdera horiek egiteko 14 eleberri ditut, idatzita. Eta nik egia esan esateko zerbait dudanean nahiago dut idazten hasi. Eta nire lehenengo aukera beti izaten da nik idaztea, nire gauzak idaztea eta ez itzultzea. Beste galdera bat egiteko denbora daukagu. Bai, eskerrik asko solasaldi honengatik. Zuei iruditzen zaizue itzulpen bat egitea badela beste pertsona baten barnean bidaiatzea bezala, eta nork bere liburua idazten duenean bidai alderantzizkoa dela? Nik esango nuke bestearen barnean bidaiatzen duzunean ere zure barnean bidaiatzen duzula, besteak nolabait erantzun egiten dizu. Ez dakite, ilusio hori duzu behintzat. Berriro galdetzen dio, ea itzultzen duzunean beste pertsona baten barrualdean bidaiatzen duzun. Tira, inoiz ezakizu zer dagoen idazlaren barruan, zu badakizu zer
idazten duen eta itzultzen duzunean, idatzi duena itzultzen duzu, ez zara pertsona horren barruan sartzen. Bere bihotza, bere barruak botatzen baditu, testu horretara, orduan bai, baina uste dute itzultzaileen lana ez dela liburu bat hobetzen saiatzea, azken batean itzultzaile bat ez da idazle bat. Eta ez da idazle bat eta ez dute idazteko zailtasuna hitz egin nahi momentu honetan, baizik eta iruditzen zaidala itzulpen batek aukera askoz ere mugatuagoak dituela. Eta hor erantzunkizun batzuk idazlearenak direla. Ongi denbora amaitu zaigu, eskerrik asko guzti etortzegatik, txalo bero bat.